Txangurroaren errebolta. Bazen behin, Peio izeneko txangurro bat. Peio oso dotorea zen eta beti azken modara joaten zen. Egun batean, Peiok jogur pote bat aurkitu zuen. Liluratuta begiratu zuen eta buru gainean ipintzea erabaki zuen, txapela giza. Txapela egunero erabiltzen zuen. Behin, dortoka batek jogur potea buruan trabatu zion arte, begiak tapatuz. Peiok ezer ikusi ezinik, hanka bat sare batean sartu eta jausi egin zen. Damba! Kolpeaz errekuperatu zenean, konturatu zen ozeanoa supermerkatu baten biltegia zirudiela. Plastikozko poltsak, botilak, zareak eta lastotxoak non nahi zeuden. Haserre, itsasoko animalia guztiak bilera batera deitu zituen. Han elkartu ziren Lea balea, sudurrean plastikozko lastotxo batekin, Marta legatza, plastikozko poltsa bat jantzita eta izurde talde bat, sare zahar batetan korapilatuta. Nahikoa da! Gizakiek gure etxea zabortegi bihurtu dute! Errebolta egingo dugu! Oiukatu zuen Peiok. Animalia guztiak ados jarri ziren. Gauean, ondoko zabor guztia hondartzara bultzatu zuten. Zuek botatakoa, zuek jaso, pentsatuz. Hurrengo goizean, herriko jendea harrituta geratu zen. Arean, milaka plastiko zeuden zos mezua osatuz. Ura ikusita, herritarrak konturatu ziren ozeanoak kexa bat bidali ziela. Egun hartatik aurrera, herrian etzen plastikozko poltsa bakar bat ere erabili, eta astebururo joaten ziren hondartza garbitzera. Peio txangurroa etxera itzuli zen bere txapela berria estreinatuz. Txapela etzen plastikozkoa, maskor natural bat baizik. Eta lagunei esaten zien. Gizakiei batzuetan kausak gogorazi behar zaizkie. Eta arreinkatu, ipuin hau jarraian bukatu.